Festa egun baten atarianta, ajearen tragedian. Sortu berri den egun freskoan, sortzaileen izerdian. Guk gaur saio bat egin nahi dugu, gure dobleko neurrian. Ia hor behintzat geratzen geran, nahi dugunaren erdia. Eta alaia hortxe hogeita zei hogeita zazpiren bueltan dago. Bikotea osatzen duzu dezuek. Bikotea, berrogeitaka urte dituen gizona bata, eta hogeita zazpi urteko neskato gaztea, alaia. Eta Donostiako festak bizi dituzue. Baina zer da kontua joan, zuk izin duzu, zuen eskalagunaren martxa jarritu. Hoiz duzu egaia. Ez dugu era berean hartzen, egunaren aurpegia. Zukaseratik dena nahi dezu, normala da alegia. Ara berriro non agertu den, bizitzaren eguerdia. Zure adinaren doblea duta, zure martxaren erdia. Zure martxaren erdia. Gure harremanak sortu lezake olako eskandaloa. Nik patxarana nahi dut eta zuk txistorra eta taloa. Beti zabiltza zu arrastaka, eta eltzen zaizu loa. Metaforari gabe zarazu, pirata pata paloa. Pirata pata paloa. Egia da bai pata paloa, dudala eskubiko hanka. Baina badaukat garfioa ta, badaukat nere ezpata. Eldu zaidazu eskutik eta, abordajera aterata. Nere ondoan egingo zara, egiegizko pirata. Egiegizko pirata. Zuk itxasozko begiratua, nik ronezko begirada. Naizta adinak eta nekeak eragiten dizun traba. Naizta arraro gertaliteken jendearen begitara. Naiz garfio izan, naiz erren egin, nire zapiter panzara. Nire
Europan zara. Da Peter Pan ta kampanilla, pirataren aldartean, ideia bat dut gorde gaitezen, Santa Clara uartean. Ni enaiz inoiz zartuko eta zu zartu bapatean, eta ez gera handik irtengo biok bategin artean, biok bategin artean. Gaur Santa Clara isolamendu, gune bihurtu dadila, hango giroa, hango paisaia, ta lasaitasun isila. Segi izaten zu Peter Panta, nizango naiz kampanilla, ola urtetan segiko dugu gure altxorraren bila, gure altxorraren bila. Hemen bildu gaituen hizkuntzari buruz jardungo dugu pixka batean. Izan ere, azkeneko ikerketek banatu egin dituzte adituak. Aditzu batzuen ustez euskarak aurrera egin du. Jente gehiago daki euskara, beraz hori ona da, eta aurrera egin du euskarak. Baina, beste aditu batzuen ustez atzerak egin dugu. Izan ere, kalean gerotan gutxiago entzuten omen da euskara. Bueno ba, gauza guztietan bezala, zuk, unai, botila, erdi utxa, ikusten duzu. Aldiz, zuk Maialen, botila, erdi betea, hizkuntzaren alorrean. Gaitxe duzu. Bada denbora, euskera zela, bere garai zailenean, nere ustetan aurrera egindu, urtez aiean, aiean. Lengo garaiak ontzat jotzera, jotzen dugu gehienean. Jende gutxi gokitze egiten zun, gu gaztea ginenean. Beida Maialen, joan zaitezke ikastolako atera, klase barruan denak euskeraz eta kalean erdera, nere ustetan ume horiei azaltzen hasi behar gera. Asi natura bat baino askoz gehiago dela euskera. Garaian egoten zera, beraz euskera entzun zai, eta nahi beste ez da aditzen, baina egon zaitela sai. Erabiltzeko lehen baldintza, jakitea da nola nahi. Bide guzia ez dago egina, baina lehen pausoak bai. Bai jakiteak
balio du bai, hor arrazoi dezu tira. Baino jakinda gero ez hitz egin, sarri ego naiz begira. Naiz eta askoz jende gehiago jakin euskera guztira, gero erabiltzen ezpaldin bada, jakitea alperrik da. Ontan ze panorama linguistiko begira, bai musika eta bai telebista, erderaz jira eta bira. Politikoa, kirol izarra, beti erderaz ari da. Ta errudunik baldin badago, gazte txoiek ez dira. Rua horiei ez diez bota, lasai maialen maitea. Referentziak behar ditugu, hori ez da gure kaltea. Lekukoa guk hartu behar dugu, hortako degu tartea. Gure lana da aurrei euskera, erakargarri egitea. Erakargarri egin behar da, hortan ados nago senez. Baina izan behar da perspektiba bat, urtetan ari garenez. Guk uste dugu gure garaien asmatu hasi dela dena berez. Frankon garaiko jendeai galde, aurreratu den ala ez. Aurreratu da ez dut ukatzen, guda ez dago galduta. Baino esperantza gehiago neukan, hori ez liteke uka. Imaginatzen dut nik herri hau, zeharo euskaldun duta. Lasai Maialen Donostia ere abordatuko deguta. Normalean, bueno, Donosti eta Bilboren arte batez ere, holako aurkakotasun eta rivalidadea egoten da, baita jaietan ere zeinek jaiotik onenak izan da, bueno, gaur aurkakotasun hori utzi dugu galde batera. Izan ere, Bilbon bai gertatu da, hemen ere gertaziteke, txupinerarekin gertatutakoa, Jone Artola txupinerarekin, ba, bere eskubide zibil eta politiko guztiak legezkoak izanik, atzera bota dute txupinera izendapena. Bertxo pare bat horri buruz. Nola herri hau oraindik ez den bere buruaren jabe, Jonek bezela jende mordoak egiten du bere alde, baina ez da irteten debalde, erasoari alde baikorra. Ikusi diotalare, Jonek aurpegi eman du eta irriparra galdu gabe. Atake eta susmoa, dena bihurtzen
guztien antonimoa, baina altxatu egin behar da. Herriaren animoa, naiz ez daudenak ezabatzea, zen aserako asmoa, justu ez daudenei ematen zaie, hola protagonismoa. Naiz eta Jonek, Jone Artolak, egun gogorrak igaro, naiz ta sentitu bere irian, bere lanean arraro, naiz ta sentitu aspaldi ontan, gero ta etxituago, garaipen zauek pasako dira, horretaz seguru nago, musu handi bat zuretzat Jonen, herria zurekin dago. Jarriko dituzue zuen burua, publikoko lau lagun izango zareten, bai? Saioaren erdialde inguruan gaude eta eguzkiak gogor joten du zuen buruetan. Gazteenek, Alaiak eta Unaik, alde egin nahi dute. Zaharrenek aldiz, jarraitu, bertsoak entzuten. Ben, noizu dut zuen. Atakera gaitezen, gozatu dezagun festa, zuek duzuen buruko mina eguzkiarena ez da. Zapia ez dute karri naiz, da izatez naizen pirata, flamenkaldera joan gaitezen hortarako dago karpa. Nik flamenkara joan nahi nuke, Alaiak dion bezela, ta ustez bertxolai txaleko duna gukin etorriko dela. Zuen joan naia ahultasuna izango da seguruen, Frankon garaian eguzkiak gogorrago jotzen zuen. Baino gaztek apaintak guapo ibili naia munduan, zahak komplejoi gabe jartzen du periodikua buruan. Baina azkenik baietz geratu Maialen makillatuta, periodikoko tintaren marka laiztez lurtuko zaizuta. Pizarrauekin hemen txegeldi bertxolariei begira, bi bertxo ondo daukagu baina ordu bete gehiegi da. Ta zer espero leike Maialen, gazte hauek ikusita, gauetan ere guzkitako antiojua jantzita. Gauetan ondo baino egunez ez dute hainbeste meritu, hauen neuronek ezin dituzte berso sakonak segitu. Izango nuke bertso saioa gaur entzuteko indarrik, baldin kantuan baldin baleude unaita maia bakarrik. Ne
Niri berdin zait, nahi badezute hemen geratuko gara. Baino gero gurekin etorri kontzertu punkietara. Bertso saioa ikusi behar da, txako lintxo bate daten. Luzeagoa egiten da hau, frigo pietriste bat jaten. Geratu eta ez bela eman alde egiteko pausuak, ta gogoratu amarter ditan elatua eta suak. Bale unai geratu gaitezen, deineldu garen ez ona, baina ipini saltxa pixka bazabaltza zudon Simona. Lai lau apaizauen sermoi luzea, ai amaze eskandalu, ai maia horrek bertsoa azkarrago bota behar balu. Bueno, hau ja ezin da aguantatu, ta utzi dizagun plantak, guazen egizko basatiak ta Playmobileko pirata. Hemen Donostian beroari beldurrik gabe aurre egiten dion persona, ba, Munilla gozaina. Jon izango da Munilla gotzaina, eta ez du errukirik bere buruarekiko. Bere sotana beltzarekin eta gurutze handia eskegita ordoa bizitan monja komentu batera, karmeliten monja batera. Sartu da, esan dut, joan da, baratzera, atzean, baratze bat daukate mojek, eta ikusi du, ez habito, ez ezer, kantza motzetan, Maialen monja, eta tiranteun kamiseta batekin, aitzurrarekin, danean. Ez zaino gehiagi gustatu Munilla gotzaina. Ene hau da lama da, ene ze eguzki, konbentura sartu naiz, sotanata guzti. Kaixo Sor Madalena, zuzaitugu noski, baina ez dezu zertan izerditan busti. Tralai lararai lararai, izerditan busti. Zu etorri zera, pausuan, pausuan, bestela rotzik ez da hemen ta auzuan. Ni seminudista naiz udaden kasuan, klausurak pentajan bat izan behar zuan. Larai, larai, lararai, izan behar zuan. Ada pekatua, ez duzu hainbeste, klausuran zabalikan zaude eske eske. Nik esplanada bat dut, zurriolak beste, nere buru gainean eseri zaitezke. Tralai lararai lararai, eseri zaitezke. Oliorrek ez dit ematen plazera, ni horra urreratu, baizera, baizera. Zure penitentzia tunika hoixe da, gure penitentzia Munilla zuzera. Larai, larai, larara, Munilla zuzera. Sor Madalena, jarri zera txula,
naiz eta orain arte pixka disimula belarrian ondora nahi dizut xuxurla Espiritu Santua ikusten zaizula tralailararai lararai ikusten zaizula Espiritu Santua akaso meseden baina ez da bestentzat baizikan norberen ze intentzio txalezun Naizuk deitu fede, enazazu ikutu pozoitzeko ere. Larai, larai, lararai, pozoitzeko ere. Baina ikutzeko zai, hor zaude galzori. Ia bihurtu zera, Monja txar gautxori Konpondu beharko da Pekatuta histori Zato zartzai onera ardi galdu hori Tralai lararai lararai Ardi galdu hori Eak ere izan genitun aukeran Baten batek auzeukan lehenengo hileran Baldakizu Gipuzkun ze pentsatzen aigeran Artzai jarri dan hori otsoa otedan Larai, larai, lararai, otsoa otedan Alaia zu, erizaina zara, eta odol bilketan ari zara. Karri duzue, Donostia, Donostiko kalean jarri duzue, kamioi handi bat, eta horra ari dira herritarrak etortzen beren odola ematera. Zer da kontua, eta ikusi duzu, Unai hurbiltzen. Kamiseta erdi urratuta, kalimotxos betea, tente ezin da ibili, eta han etorri da, kamioira, igoi nahi. Zuk altua eman diozu. Horitzen duzu. Dole maiena alda zure plana eserita urpiska tartzazu lastana odol bilketan naizta egin gogor lana barka ez dugu beharko zure patxarana Barka ez dugu beharko zure patxarana Andan ibili naiz enfermera fuerte Eta orain odola nik eman nezake Gaixoek nere odola hartuko balute Batek baino gehiago keskertuko luke Batek baino gehiago keskertuko luke Artzen badizut amen gizan kargu Baino ezin dut nire buru bena galdu Zure odolarekin inorrezta salgu Unai bakarrarekin nahikoa daukagu Unai bakarrarekin nahikoa daukagu Gole maileena Ze kontu iluna Hau kamioi haundia Ederra txukuna Baino hor geldi Aurrean laguna Dago enfermera bat odolik ez duna Dago enfermera bat odolik ez duna Greba da baina du aski bertute Berreun urtez ikasten aritzean truke
ta zu bizi zaitezen beste hainbat urte, transfusioa zuri egin behar nizuke, transfusioa zuri egin behar nizuke. Enfermera lehorrau, eman dit nahiko min, odolean zer dedan, nahi aldezu jakin. Bazer bezapila bat, kalimotxoa fin, eta marianito bat azeitunarekin. Eta marianito bat azeitunarekin. Uste azeituna rellenoa denik, onaltzeko ez duzu neronen baimenik. Ez duzu indarrita ez duzu kemenik, hartu bokata eta joan zaitez hemendik, hartu bokata eta joan zaitez hemendik. Hain solidario etorri bertara, baino bi aldu nahi nau honek pikutara. Nero dola emango nizun pozik ara, baino zuretzat igual fuertegia da. Baina zuretzat igual fuertegia da. Onkologikoan pasatu duzu gehiago, denbora gehiago eman duzu onkologikoan etxean baino. Urte gogorra izan duzu, baina zorionez onik atera zara. Eta pixkanaka ari zara indarrak berreskuratzen. Kontua dazuk igeri egiten bizikin baita duzula, igeri egitea. Eta lehen ohituratzen nuen astero-astero galtzenean behintzat kontxatik Santa Clarako uarteera joatekoa. Indarrak bete-betean ez dituzu, baina, bueno, agian unea da probatzeko zeure burua. Eta kontxanazi eta bazuaz igeri Santa Clara. Jaso urdina aski izan da, nere begiak pizteko, gabarroiraino ailegatu naiz, lanak dauzkat sinisteko. Urte honetan ikasi deta, orain ez daukat azteko. Pausorik pauso joan behar dala, elmugara iristeko. Primendurik haundienean, egoera muturrean, ospitalean bezela uretan, hemen noa egurrean. Ia gehiago ezin unean, etxi hartzeko urrean. Bi besakada ta ara, hanka jada jarri dut lurrean. Hau uarteko ondarra data, nere helburua beteta. Baina orain berriz handago kontxa, eta nola egin buelta. Gaur korronteak eramango nau, ara ondartzara berta. Korronte kontra igari egiten, ja aski egin deteta. Zuri puntua jartzen. Eta bueno, ia jaien martxan, ahotsa ere pixka bat igartzen zaizu, arrantatuta, libean, puntua jarri, zortziko txikian jarri ez diozue, iruna. Bai?
Erraroa buztuan duzun katarroa. Atzo agian fuerte egin un horroa, baino nik festarako neukanez gogoa. Pozik ibili naiz ta oso pozik noa. Izozkia txarra da ez tarriaren zat. Suak ikusi eta hartu genunen zat. Baino elatu hori nola hartu aintzat. Gauean aterako dizut bazuretzat. Zerdetik aparte horri erantzutean eretzako kalte. Ni pirata bezala ibili naiz fuerte. Hauek ere pirata itxura daukate. Ze elegante zauden txaleko ta guzi. Begioikin alaia enazu ikusi. Elegante nagola zu esaten hasi. Ba alaia zu ere etzaude itxusi. La flamenkan hau alda entzule perfila. Angoaren ondoan hau da marabila. Angiroa zegoen ia erdi ila. Hau hemendik altxata ara joan dadila. Flamenkoak bezala zabiltza kojoka. Alaia puntu hori nola dezu bota. Maialenen bertsoaz goatuta nagota. Ni beti errenkan abil korrontean kontra. Baina jakizue, Unai lanean ibili dela la flamenkan eta esparrandan. Baina jo txalo lasai, eh? Baina zidut eta egiten berari dira lana. Ez Jon, gure 2 metroko gizona, aur bihurtuko du, baina aurra hundi. Eh? Bost urte inguru ditu, baina bere adinera gozo hundi dago. Altxan ez diok, eh? Eta horre, bere gurasoak kolumpioan jarri dute. Eh? Hankak ere lurrean, lurra ukitzen. Eta ez du atera nahi kolumpiotik, bakarra da, eta izugarrizko dira da dago, beste parkeko beste umeek ere jarri dut da, umeak atera nahi, ez? Da gurasoek ezi. Orduan zer egin dute bere Jonen gurasoek, ba, hiru autoridade deri deitu. Hiru autoridade Donostiako edo, bueno, hiru autoridade torriko dira, ea lortzen duten ume burugo gorrau kolumpiotik atera. Bai? Guziak berdin behar du, ez bakarraren plazera. Akaparatu duzu kulumpio txikia parketa zera. Tani Pepeko kontzejala naiz, jakingo dezun antzera. Ta kereia bat jarriko dizut azkar jekitzez pazera. Ta kereia bat jarriko dizut azkar jekitzez pazera. Baina zein da autipa raro hau, raroa eta bordea. Neri berdin zaitorko illa da luzatzen bada doblea. Umia naizta telediarioak ikusten ditut ordea.
eta hemendik mugitu nadin pasa zaidazu sobrea. Eta hemendik mugitu nadin pasa zaidazu sobrea. Errerik ez dut ta nahiko justu, ibili oizait kartera. Eta zuk berriz hartua duzu okupa baten tankera. Ni Juan Carlos naiz, bai badakizu, justu alkatea bera. Beste Juan Carlos bidaliko dut altxatzen ez baldin bazeran. Beste alkatea bidaliko dut altxatzen ez baldin bazeran. Ba Juan Carlos dauden munduan, hor galtzen ditut neurriak. Ta alkateak tira nahi dizkit bialdetan belarriak. Baina bere izen ederki dakit, auzoak eta herriak. Ta nahi badezu igeldon jarri zure kolumpio berriak. Ta nahi badezu igeldon jarri zure kolumpio berriak. Ni militarrez jantzita nator, tripa estu bete-betean. Patilak eta bigoteakin, ume honentzat suertean. Ume hau hortik altxatzez pala, azkarta derrepentean. Bikainonazo izango dira aste nagusi batean. Bikainonazo izango dira aste nagusi batean. Zu militarrez jantzita zatoz, militar peto-petoa. Nik ere badut zure antzadun, mugitzen den muñekoa. Zu igual pirata izango zera, baina gaiztoetakoa. Tanei bakarrik gustatzen zaizkit flamenka ta flamenkoa. Tanei bakarrik gustatzen zaizkit flamenka ta flamenkoa. Zue txapeleta periodiko pila, periodiko pila. Lotxik ez daukatenak neska ta mutila. Edade hontan hartzen dute kamamila. Edo tapainueloa lautan korapila. Norbaitek ekarri du etxetik sombrilla. Norbaitek ekarri du etxetik sombrilla. Jendea eguzkitan, begira kalean, begira kalean. Etzan zaitezte lasai luze zabalean. Olare ondo daude dudari gabean. Baten baldo hartuta diagonalean. Begira guze ondo hemen itzalean. Begira guze ondo hemen itzalea. Bersolaria beti ez baita tontua, ez baita tontua. Privilegioa dauka behar modukoa. Aste nagusiari emanez jokua. Nola aprobetxatu hori da kontua. Baina klausuran dago gure konbentua. Baina klausuran dago gure konbentua. Baina
Gazteak etzaizkigu gaur bildu eundaka, gaur bildu eundaka. Parrandaren ondoren duten ez marranta, baino hemen gazterik ere ez da falta, kalimotxolika da hilentzan laka. Hemen buruko minik inortxok ez dauka, hemen buruko minik inortxok ez dauka. Buruko minak ere ez diegin traba, ez diegin traba. Agian eguzkiak sortzen du ikara, guk orain dipegauta daukagu izara. Eskerrak zuek bildu zeraten bertara, guztiok egoteko munila falta da. Guztiok egoteko munila falta da. Horrelakorik ez da komeni goizean, komeni goizean. Munila bat daukagu plaza bakoitzean. Digestioa mozten da ura beiratzean, baratz batean dago bera otoitzean. Baietz easo ustu ura etortzean, baietz easo ustu ura etortzean. Ez dakit nire ordun geratuko naizen, geratuko naizen. Ez daukazu ez fede eta ez kristausen. Zer muileak entzuten maiz, geheran ez aspertzen. Munila iskinatik horrentzuten aizen, jainkuan izenean isildu gaitezen. Jainkuan izenean isildu gaitezen. Txablo handi bat mezen, Maialen Lujanbio, Alaia Martin, Unai Gaztelen Mimita, Jon Maialen, Zalatza jo, ederra egin dute, polita egin dute, benetan eskerrik asko zuei, alako plaza ederra sortzeak, benetan. Gogoratu gaur amaiketardietan konstituzio plazan zaio bat daugaula bat batean bi bertsolari, Odei Barroso eta Oskar Restan egiten godiela musika eta bertso uztartzen, eta bueno, nahi duenak zita paregabe dauka gaur amaiketardietan konstituzio plazan. Ba, bertsolariok, altxa eta azken agurra. Mutilak ta aioneskak, baina oraindik segitzen du festak. Hainbeste gauza dago aukeran, gozazazute behar daneran. Giro itzela, plaza bete da beti bezela. Donosti hau bai ederra dela. Orain pagoaz gu Santa Clarara, zuek eraikitako hiri piratara. Berriz ere gustora itzuliko gara, jasota zuen babes ta txalo aupada. Berriz ere gustora etorriko gara, zuentzat kantatzea zoragarria da. Bestean bukatuko da gure bertsoen zerrenda. Ze eskertua nagoen orain, ezin dugu atzez zenba.
orain saioa bukatu eta joan egingo gera benga zuen txaloek bertso txarrena ona bihurtzen zuten da hauzen giro marabila gure ontziaren kila agurrentzule kuadrila falta direnei besarkada bat eta zuei esker mila aztu dezagun munila trikornio ta iskanbila ta guazen festaren bila.